Bideo honetan ikusiko dugu nola grabatu dezakegu Canvako aurkezpen bat gure ahotsarekin. Orduan, irekitzen dugu canva.com eta bilatzen dugu gure aurkezpena. Hementxe daukat nik bat, adibide moduan, eta irekitzen dugu. Hemen goian, orain, eskubialdean daukagu aurkezpena, aurkeztea, eta botoi hau. Ematen dugu botoi horri eta hemen agertzen da zaigu presentar y grabar. Aukeratzen dugu hau eta ematen dugu aurrera. Vale, orain honek esaten digu joan behar garela al estudio de grabación. Pues joaten gara grabaketa estudiora eta hemen definitu behar dugu ea kamera nahi dugun edo ez dugun nahi aktibatu, nik momentuz ez dut aktibatu. Eta hemen erabaki behar dugu ze mikrofonotik grabatuko dugu. Beti badaude aukera batzuk, orduan nik markatu behar ditut nireak. Ematen diot grabatzeari, ez da hasten da grabazioarekin. Vale, jarraitzen dut hitz egiten, bukatzen denean lehendabiziko aurkezpena pasatzen naiz bigarrenera. Bigarren aurkezpenean jarraitzen dut, bigarren diapositiban barkatu, jarraitzen dut aurrera, eta imaginazioa bukatu dugula, eta itxi behar dugu ja grabazioa. Orduan hemen goian daukagu finalizar grabazion, ematen diogu honi, eta orain igotzen ari da grabazioa. Vale. Orduan, grabazioa goian dago eta baitugu bi botoi. Bata gordetzeko eta ateratzeko, edo beste bat deskargatzeko. Vale, momentuz, emango jo deskargatzeari. Eta orain, ikusten duzu hemen behan, MP4 formatuan deskargatzen ari dela egindako bideoa. Hementxe daukagu baita ere, deskargar botoia. Eta nahi izan ez gero baita ere ez dugula deskargatu nahi, baizik eta sortu nahi dugula lotura bat bideo ikusteko, bideoa dago kanbaren odeian, orduan ematen dugu beste botoi honi, eta hemen agertzen da aurkezpena, eta orduan ematen dugu aukera lotura sortzeko. Vale? Orduan hemen definitu beharko dugu, nortzuk ikusi dezaketen nire aurkezpena, nortzuk ez, eta hementxe daukagu helbide publikoa. Vale, pues horrelaxe grabatzen dira, nahiko erresa. Vale, jarraitzen dut hitz egiten, bukatzen denean lehendabiziko aurkezpena pasatzen naiz bigarrenera, bigarren aurkezpenean jarraitzen dut, bigarren diapositiban barkatu, jarraitzen dut aurrera, eta imaginazioa bukatu dugula, eta itxi behar dugu ja grabazioa. Orduan hemen goian daukagu finalizar grabazion, ematen diogu